Zu bezalako pertsonentzako mezu bat hau. Zuentzako. Garai hauetan bizi zareten ontzat. Memoria edukitzea gai personal bat ez den garai hauetan. Lo que ocurre es que algunos se han acordado de su padre, parece ser cuando había subvenciones para encontrarle. Bizitzaren balioa jaioterriaren araberakoa ez dela badakizuen ontzat. Edota zure abizenak zeintzuk diren horren araberakoa. Hauteskundeetan botatzea eta gainera botatzea gauza bera ez direla ondo dakizuen ontzat. El sistema público de pensiones... Eta zera ikasi duzue, heldutasuna batzuentzat arrisku kirol bat dela. Retrasa la edad de jubilación de 65 a 67 años. No se puede salir nada más que de una manera, que es trabajando más y desgraciadamente ganando menos. Zeru amorez tindatuko dela eta hortzadarraren jatorrian pertsonen arteko berdintasuna dagoela ondo dakizuen ontzat. Eta zuria, batzuetan, zurikeriaren kolorea dela dakizuen ontzat. Manipulazioaren aurrean altxatzen zareten guztioi kemena eman nahi dizuen mezu honek. Ez aitzatela engainatu beren bizia engainuan oinarritzen duten hoiek. Gara eseta! Entonces... Se les ha hecho ingresar en prisión. Baita askatasunez hitz egitea oso garesti ateratzen dela jakinarren... Es probable que en una buena temporada no podamos sacar el egin otra vez. Esto es un espolio. Isiltzen etzareten guztioi ere. Atzeraldi historiko batetara eraman nahi gaituztenen aurrean... Habrá que enseñar a las mujeres y explicarles y ayudarles para que no se queden en barro, ¿o no? Aurrera egitea erabaki dugu. Injustizien aurrean amore ematen ez duzuen ontzako mezu bat da. Ahotsa altxatzen duzuen ontzat jada oihu egin ezin dutenen alde. Aterpea behar dutenei atea zabalik uzten duzuen ontzat. Zuen artekoak babesten irmo eta asmo argi zaudeten ontzat. ¿Recuerda usted el caso de Unai Romano? ¡Aquí vamos a seguir! Amore eman gabe, onaino eta kitxo, esan duzuen ontzat. ¡Jotate! ¡Irabazi arte! Guk ez dugu amore emango. Aurrera egitea erabaki dugu. Aurrera pauso bakoitzarekin, bidea egiten delako. Arpidetu etorkizunera.